Atzalde hon denoi. Ba. E, testu horren da, ifrentzuen jauna. Kazetari hon bat, bere lana entregatzeko, epe muga estua duen poeta besterik ez da agian. Poeta hon bat honen bestez, bere lana entregatzeko, epe mugarik bat ere ez lukeen kazetaria besterik ez litzateke. Zer da ordea disiplinari egindako gorazarre nabarmenaz gain amala urtez egunero egunero zutabe bat idazten duen norbait? Mirari bat ezpada, mirari erdia bintzat bai. Zutabeak idaztea idazle batentzat bere garuna kolarakadaka saltzea zela, irakurnion behin norbaiti. Baina gustuko zutabea kolarakada bat baino askoz gehiago da, irakurlearen tzat. Gosari osoa ez bada, gosari erdi. Angel Lertxundi irakurtzea da, egunkaria zabaldu eta Parizko kafetxe batean sentitzea goizero, Albert Kami atetik noiz sartuko den zai. Guztuko telesailetako pertsonaiak bezala xe, etxekotu egiten ditu irakurleak, zutabegileak. Eguneroko zutabegileari gehien eskertzen zaiona horixe da behar bada, egunero egunero hor egotea. Hor egotea baita utxe egiteko bada ere. Ez gandik erregulartasun linealik espero, denbora erruki gabea arduratuko da hortaz. Ez dugu espero dianaren erdian geziarekin asmatzerik beti, ez da epatatzerik ere. Baizik eta oitura goxo bilagatzea, norbere ajeak eta kezkak, ikuspuntuak eta jo puntua partekatu eta kontra esatea, haren obsesioak eta zetak mamurtzea, agulguneak eta ausnarketak xeatu eta behatzea, zutabe bat zer da bestela, behak eta kompartitua, kontrastea eta ispilua. Zutabe bat izan liteke, diario zati bat, norbere minari kendutako puxka, liburu bat itarratatutako horri, postal zirri borratu, analisi telegrafiko, hausnarketa txoko, erreklamazioetarako kuaderno, bizi errezeta, aldarri, salmai, iragarki, bederatzi puntuko bertso, itz lau zidatzitako poema, entziklopedia haundi bati lapurtutako definizio txipi. Hainbeste gauza eta gehiago izan da, itz beste. Aurki esan dezadan, ifrentzu da Angelen bigarren deitura. Argitasuna eta umorea ekarri dizkigu, errebeldia eta erne egoteko grina piztu. Agintekeriaren kontra, boterarekiko mesfidati sentitu dugu maiz. Gure barne kontzientzian somatu bai, baina adierazten nekez asmatzen genuen zerbaiten isil mandatari izan da. Idazle adi eta adeitsua ezagutu dizkiogun hoizean behin irribarre erdi eszeptikoarekin idatzitako pentsamentuak. Kopeta bestuta edo simur sekula ez ospin errespetuz beti. Askoz gehiago izan dira koplaka dabilena bezain jostakin idatzitakoak. Irakurri baino gehiago handuri entzun egiten zaio askotan. Idazlea bere buruarekin ofiziotan aritu izan baliz bezala eten gabe. Ofizio askoko eta ofizio askotako baita lertxundi. Lertxundik tarteka egiten du bertsogintza mozorrotua kantatu gabe. Adibidez, aterki hitzari eskaini zion zutabetxoan. Ez dakit nor kasmatuko zuen aterki hitza, joan zen mende hasierako norbaitek behartzuen izan. Ateri hitzetik aterki. Euri denean aterki, ateri zaude ederki. Zena zeukan lagunak, ederra atera Zerua mehatxu jasaka azten denean, aterkia zabaldu eta aterian zaudezu. Aterpean daukazu, ingurutsoa. Zutabe bat beraz, ingurutso bat da. Galtzetan gordetzeko koplaien bidetik, galtzetan gorde eta ahotan hartzeko moduko zutabeak. Amala urtez. Komunitatea eta hizkuntza dira bere bi nagusiak. Modu ia bana ezinean biak. Sozur izkuntzalariaren aipamena ekarri zigun behin. Hala zioen. Komunitate batek hizkuntza du erakunde nagusi. Hizkuntzak komunitate gixako kohesioa ematen digu. Etxean sentiarazten gaituen eraikina da hizkuntza. Bertan gaude, bertan gara. Hizkuntzaren dekadentziarekin aldiz, komuniktatearen adator. Eta demagun futbol talde bat ere, erakundeago, etxeago sentitzen azten garela hizkuntza baina. Tragikoa, hori nik diot, ez, Angelik. Angel Ertxudin diren kezka nagusienetakoa, esaten dugunaren eta esan uste dugunaren arteko koska dela esango nuke. Euskaraz eta euskaratik esan nahiaren eta esan ezinaren arteko tentsioa da bere lanaren erregaietako bat. Sinonimia hostalaria, errepikapen txinpartatsua eta aldarte zirtolaria bere estiloaren sormarka da. Gai da handu zerrenda soil batekin argumentazio lerro oso bat sortzeko. Lista bat egin da bakarrik. Euskara batuaren malgutasuna aldarrikatzeko idatzi zituen hitz gauek. Adibidez, Nago, batuaren noranaikoa ukatzen duenak, ez duela tutik, izpirik, mistik, fitxik ulertu zer den batua. Ez du zipitzik aditu, piperri konprenitu, koskorri jaso, zakilik usain du zer den estandarra. Gaixoko ez ditu Euskararen bazter eta zokondoak miatu. Biozaren txoko gozoenak eta gorrotuaren zulo beltzenak izketan jarri. Isiltasuna ozendu eta burrundara itzali. Ez da saiatu, esan ezin omentzena esaten. Ez, ez du asuntuaren motzaren laburra ere harrapatu ez dio astoari bere antzik hartu, asta arrantzari erez, ez bere jardunarena. Haus <laughs> narketaren errota martxan jartzeko hiru erpin. Goizero irakurritako hiru egunkari hoiek, jakina, baina baita ere, bere bibliotekaren aterpea, eta kalean ikusi eta entzuntakoak, eta bilobak atzetik tira egiten dionean esaten dizkionak eta baita memoria ere. Ditxosozko errelatoa zerbait ikasi nahi duenak irakurbitza ertsun direnak, ez da gozuta berik errelato ez Eruditoa denaren eta herrikoia denaren arteko oreka etengabea da, angel ertsun diren zuta begintza. Kostumbrismoarekin talka egiteko arriskuaren aurrean, literaturaren makulua eta alderantziz, eta pentsalarien laguntza, beti. Honela dio, beste zutabe baten, Irakurri berri dut biblioteka bat ia atzmarkak bezain pertsonala dela. Eta brastakoan atera zait, pertsonalagoa, konpai. Atzmarkak baino askoz ere pertsonalagoa. Atzmarkek nor naizen esaten dute. Ez naizela zela beste ura. Baina ez dute esaten zer naizen. eta are gutxiago nolakoa. Bizitzan zehar egin ditudan irakurketa aukerek zenbat kontatzen duten nire bizitzaz. Atzmarkek gaizkilea bilatzeko balio dute, baina ez gaizkilearen ibilbidea eta gaizkia egiteko motiboak. Zutabe bat diotnik krimenaren konfesioa dateke, edo eta idazleak maleziaz eta espreski aukeratutako horri aldean, guk irakurdezagun zabal ikutzi duen bitakorakaiera interesatua. Literaturari dion fedea ez da literatura nazi eta bukatzen ordea, Angeli ikasi on Charles Dickensek Oliver Twist idatzi ostean, hainbat lege aldatu behar izan zituela erresuma batuko gobernuak, entretenitze hutsa zaratago, aurren esplotazioa modula azgarrian salatzen zuelako liburuark. Hizkuntzaren trampak, kliseak eta txikleak maixuki aletu dizkigu urteotan lertxundik. Onkixote errotekin bezala ikusi dugu bera xuxen zuzentzaile gorriarekin borrokan. Zenbat hitz ezote dizkiogu ikasi edo berrikasi izorrante zaizkion berbak deseraikitzeaz bat, sarri honan diak bezala xe bere iztegi propioa ekarri digu eta idatziaren ere inotza bere itzak dira. Eman die, herriaren belarriak bere egin dituen gaztelaniazko hitz eta esamoldei ere. Zenbat lokuzio erreskatatu eta zenbat hitz tripu oparitu. Berri honak dakartzalako postari bihurtzen den postariak aurkeztu dizkigu, boterea duenak kotatik zirin egitea zer den azaldu. Euli mediku batek inor senda hotelezakeen galdegin dio bere buruari. Angeli ikasi diogu punta de Paris, dagoela guk punta deitzen diogun hiltzearen jatorrian. Malamentean konpontxo egin dan borrontzio talkakrak, alaja sorta, galanta alajaina. Europako humanisten sokakoa izakian du, ez da bakarrik egon bere zutabean, asko izan dira, ara etengabe gonbidatu dituenak. Honela zioen aspaldi ez dela. Kartaresku idazlearen testu batekin nator. Opari bat niretzat, opari bat izango alda, irakurrearen ere. Modernitateak esan nahi zuen lehen, zibilizazio bat kulturan zentratua. Kultura bat artean zentratua. Arte bat literaturan zentratua. Literatura bat poesian zentratua. Alegia, poesia zela orain arte gure munduaren, gure gurdiaren ardatza. Hortutik gaurko egunetaraino zer gertatu den? dezentralizazio postmodernoak kulturari gabeko zibilizazioa du, arteri gabeko kultura, literaturari gabeko artea, poesiari gabeko literatura. Gurdiaren ardatza lapurtu digute. Zutabetara eta gozaritara estimatzen dituen idazleak ekartzeaz gain, urruntze gerturatze estrategia asko erabilidu du bere idazketan. Noiz mikroskopioz, noiz teleskopioz. Politika zahararen jardun zabarrak lausotzen dituen baldarkeriak enfokatzen izan ditu sarri. Edo mira laburreko iritzi akartonatu eta akartolatuen aurrean atlat, atlas historikoa zabaldu. Ironiaren bakteria sendagarria neurri neurrian txertatzen du berak pasagabe. Erregea bilozik dagoela esatean, ispilu aurrean bere burua seinalatzen du. Eta batez ere, zutabe eroalea da berea entzundakoa eta irakurritakoa iragazi eta irakurleari arrazo izendoz elarazi diona. Belarri biztan beti. Zutabegile hon bat, etxeko zapatileak jantzita idazten duen intelektuala delako. Eta erudizioak ez duelako tutik, izpirik, mistik, ez balio entzuten ezpadakizu. Ez garunaren moldagarritasunaz eta neuroplastizitatea alderitzen horretaz, hainbeste mintzatzen diren neurologoek zer esango duten honetaz. Baina burua egunero zutabeak idaztera jartzen duen idazle batek, idaz ditzake aldi berean eleberriak, galdetzen dut. Ezote hote zaizkio nobelak zutabe gixako aterako, edo egunkarietako albiste kutxatuak, edo mundu konfesionalaren pudore doi eta autofikzionalak gidatuak. Egi alda, Angel, esan egia. Goizean goiz jaikitakoan bizpairu zuta idazten dituzula orain ere mentalki buru barruan, errealitateak edo kontzientziak gai jartzaile lanak egiten dizkion bertsolari mutuaren gisan. Burua martxan jarri haitzin, garuna horretara jarrita daukazulako oraindik eta betirako. Ala balitz ere bost litzai litzaiguke. Bai baitakigu, zutabegilearen eta idazlearen artean, ez dagoela apenas alderik zutabe itza itz xaloa dela. Eta egiaz ez dagoela zutabe irmorik. Area mugikorrak edo ondar lasterrak baino ez dauden lekuan idazten dugula, bada espadako zingira baten gainean. Eta poeta una, epe gabeko kazetaria den bergisan, dela kazetaria epemuga oso estua duen poeta. Mila esker, Angel, ifrentzuak aurkitzen Laguna